Orduan, eskulpitzeko egingo duguna da hurrengoa. Hautatuko dugu burua, vale? Eta hasiko gara eskulpitzen honetan. Nik eskertuko nuke hau detaile gehiago izatea, eta igual egingo dudana da aplikatu Subdivision Surface bat, al 2, eta aplikatu, ez? Gehitu eta aplikatu. Betxu orain zelan ikusten dira pizkatxo bat begibolak ateratzen. Vale, sartuko naz eskulpitzera. Hala ere hau ez da nahiko detaile, orduan egingo diogu rimez bat. Gogoratu rimez egitekoan, sala R, ezta? R sakatzen dugu, egiten dugu zauek karratuak txikiagoak, holako zehoz ere ez pasatu, eta Ctrl R aplikatzeko movida hau. Hasiko gara beti bezala, clay build-upekin, clay strips deitzen da hemen, clay stripsekin, vale? Eta simetrian, vale? Sakatuko dut Ctrl ikusi alizateko, sartu alizateko barrurantza geometria, Ctrl, eta hasiko gara ikusten, a ber, begibola ikusten badan, hortxe dago, ez? Kenduko dut gure frameon zabet. Vale, horazten da ikusten goiko parte begiarena. Zimaz, egin duana da, sartu barrurantza, clay stripsekin, pizkatxu bat. Bai? Jazta. Vale, orain, behar dut gauza berbera egitea beko partearekin. Orduan, hartuko dugu beko partea, en modo objeto, sartuko diot beste Subdivision Surface bat, porque hobeto aterako da horrela. Eta behin sartzen da zela en eskulpido, egingo diot osta bere R eta Ctrl R, ez? Osa, rimez bat. Subdivisionak berdin dio, da suavizateko pizkatxu bat. Aldoz, lo etxe jo. Vale. Eta hemen dikan aterako dugu pizkatxu bat begiaren soketa edo begiaren zuloa. Vale? Gogoratu Alt Q-rekin hautatzen dugula elementu bat edo beste bat. Alt Q-rekin elementu bat hautatzen dugula, Alt Q hautatzen dugu elementu bat edo bestea, ez? Depende non jartzen dugun kursorea. Vale? Lan egiten ari gara simetrian, Orain, pentsatu behar dugu, begi hauek ondo daude? Atzerago barko lirateke? Aurrerago? Hori erabaki hartu behar dugu orain. Niretzako daude hortxe. Ez dakit erdirago egon behar diren. Igual hemen behar dudana da hartukot G. Vale. Ongo diet pizkatxo bat forma. Holantxe. Dauzkagune separatuta matrai ezurra eta goiko parte errazago da. Vale, saiatu. Formatxu hau emoten. Gutxi gora bera. Sortuko dugu orain beste esferatxu bat sudurra egiteko. Orduan, mesh, sphere, gorantza. Vale, gorantza eta eskalatuko dugu. Kokatuko dugu gutxi gora bera sudurra doan tokian. Mendik, más o menos. Hortxe ez. Rotatuko pizkat, horantxe.
lerrokatzeko, horrela, bale. Eta hemen hartzen baut puntu hau, bale, con proporcional editing egin dezaket horrela gorantza, eta eraman horrela, alo paiasin. Bale. Orduan, hemendikan erraza zait orain eskulpitzea sudurra. Bale, egingo dut urrengoa. Ekarriko dut... Nahi dut burua bakarrik ekarri. Pure errez irekiko dut. Eta sartuko dut pure errez barruan. Nire modelua. Hortxe, ez? Bale, begiak ez ditutan handiak egingo, baino bai handiak egingo ditudala. Sudurra altu egia da, niretzako. Bale, orduan hasiko naz eskulpitzen hau. Kenduko dugu gida hauek, plaka, ondago, plaka. Bale, eta hasiko gara eskulpitzen. Orduan, hemen parterik importantenak. Ba, markatuko nuke gutxi gora bera nondoan ahoa. Hortarako. Markatu, segundu bat. Orduan, ahoa, markatuko dugu nondoan gutxi gora bera, eskulpitoarekin, marra batekin, hartuko dugu hemen draw sharp eta pintzel txikia eginez, markatuko dugu kokapena, gutxi gora bera jakiteko ahoa nondikan joango dan, bale? Horrela, joakingo dugu ahoaren kokapena. Bale, ze gehiago behar dugu? Ba, orain ebaluatu behar dugu, begiak oso barruan daude? Ez, espentsa, Bale, baina begirada garbiagoa egiteko, begirada garbiagoa izateko, hemen daukadan, hau da glabela. Bale, glabela estuagoa ingo diot. Garbiagoa esan nahi dau, alboz begiratzerakoan, Marcos, hemen ez okluitzeko begia formatxo honek. Orduan, glabela, egingo diot, glabela da hemen daukagun parte hau txikiagoa egingo diot, bale? Orduan, zanketzen dira hauek. Eta tool, view, hau fuera. Bale, orduan, glabela txikiagoa egingo diogu. Hartuko dugu hau, eta kenduko diot espazioa hemen. Bale? Begiratuta aurretikan, importantea da jakitea hemen, parte hau, bekaina arkua, atera dadila bastante kanporantza. Orduan, grab hartuko dut, eta aterako dut hau pizkatxo bat. Kurbatura hau, interesantea da, horrela egotea, bale? Bale? Venga. Eta orain ja daukagula hori bere tokian, egingo duguna da, begiak oso barruan daude, no sé. A ver, glabela kanpora barruan sartuko dut pizkatxu bat. Ba, igual ez. Orain, hartuko dugu hau eta markatuko dugu hemen. Horrela barrurantza pizkatxu bat. Hemen importantea da markatzea parte hau. Hau da, zelan deitu digu honi, Marcos? Ezur hau? Hemen dagoena? Ezur zigomatikoa, bale? Da, hemen parte hau markatzen dagoena. Bale? Hemen interesatzen zaigu markatzea. Ahoaren arku hau, oza, aginen edo hortzen parte hau markatzea interesatzen zaigu, hau barruantza sartuta markatzen dugu hortzak kanporantza dauzela. Bai? Bai? Hori da, markatuko duguna gutxi gora bera. Bai? Ezur zigomatikoa kokatzen dugu, eta orain ikusten ari naiz, begiak... Barrura... Bai, ahora parece un poco viejo de makra, baina hobetuko da. Va a mejorar. Orduan, hartuko dugu begia, eta ni sartuko dut pizkatxo bat barrurantza. Pizkatxo bat barrurantzago, hortxe. Vale. Da mal rollo, pero que no pasa nada, que está en proceso. Orduan. Orain, ese moteko kalamardo dala, aldatuko diote
Hasieran markatuko ditugu gauza hainbeste, emongo dau pertsona zahar bat. Baina gero jungo direz gauzak suabizaten. Orduan, lehenengo gauza egingo duguna da beta salatera, nik uste. Bueno, no, sudurra, parkatu. Orduan, sudurran, zeratik ezin dizaket dautatu sudurra, vale. Sudurran, egingo diot urrengoa. Simetria aktibatuta, mugituko dut, sudur zuloak dauzen tokia gorantza, egingo diotola forma pizkatxu bat, eta hegalak aterako ditut kanporantza. Eta sudurrari emango diot forma pizkat. Honek izango dau arkoa, bastante estua, vale, bastante estua egingo diogu. Vale, egin dut resin bat, rimes bat, parkatu. Vale. Eta markatuko dugu pizkatxu bat sudurra nondik nora doan. Beitxu, lehenengo egin dezakegura eta errazena da markatzea sudur zuloak. Markatuko ditugu sudur zuloak hemen. Eta honek lagunduko digu pilo bat formak ikusten. Vale? Sudur zuloak horrela markatuta pizkatxu bat. Eta hegala. Hemen egiten badu golako mosketa bat. Hegala markatuko dau, bai? Bai. Bai, danokor? Sudurra simetrikoa egin, Marcos? Osa, Marcos... Maxi? Ez da simetrikoa. Simetria faiatzen badau, behitxu, Demagun hemen nagoela, eta simetria kendu dut, eta egin dut horrela. Vale? Simetria konpontzeko, etortzen zarete ona, eta hemen behan daukazue, resimetrize. Sakatzen duzu hemen, eta egiten dagoena da, hartu, en este caso, menos x pasatu a x. Nahi badot, hemen dagoen kuerno hau pasatu, pues izango zen de x a menos x. Eta, pasatuko luke, kuerno hori ara, vale? Gertatuko zaizue, así que... Vale, orduan, ze gehiago jakin behar dugu? Jakin behar dugu kokotxa atera behar dugula, ez? Hemen deko kokotxa, eta atera behar dugu kanporantza, orduan. Aterako dugu parte hau pizkatxoak kanporantza, bai? Eta saiatuko gara hemen ere, matraiezurra markatzen. Matraiezurra markatzeko igual hasiera baten, dibujatu drausartekin, bai? Egingo dugu txikiago hemen pintzela, eta dibujatu pizkatxu bat matraiezurra nondik nora doan. Ikusten ari naz, belarria oso atzean dagoela. Vale? Eta ja, marraztu dugula matraiezurra non dagoen, pues errazago da hemendikan hastea elementuak kentzen edo lo que sea. Belarria botakot pizkata aurrerantza, vale? Orduan hartuko ditut. Eta aurrerantza. Vale. Orduan, ze gehiago. Hemen buruan daukagu temporala. Zer da temporala? Temporala da buruaren hemen ertz honetan daukagun gauza bat, como bobedatxu bat, baina hemen hasiera baten markatzen dugu como un plano. Orduan, hau burua bada,
hemen egingo dugu alde plano bat. Vale? Vamos a ver. Hortarako hartuko dut. Eskulpitzerakoan hartuko dut, zelan ditzen denen. Scrape. Hartuko dut scrape. Eta hemen aplanatuko dut pizkatxu bat. Parte hau. Vale? Ai, kontxo. Hostias, ez dago... Ai, kenduta daukat hau. Egingo diot, olantxe. Parte bat, plan. Vale? Hemen ere, aplanatuko dut pizkatxu bat, aprobetxatuko daukadala. Vale. Scrape super ondo dago planoak markatzeko. Adibidez, hemen nik markatu dezaket parte hau ondo eta parte hau markatu ditzazket edo glabela markatu dezaket ondo scrapeekin. Vale, emango diogu ni begi forma pizkatxu bat, vale? Begia egin beharrean horrela, porque berak egin dauen moduan, niri eskatzen dit begia izatea horrela, eta raro ikuste dut, osea, epa, ¿por qué no? Pillas aquí, ahí. Bai, hau raro ikusten dut, poco de ojos de sapo. Orduan, egingo dugu nire moduan. Vale. Igual momentu hona da azteko... A ver... Bueno, horrela egingo dugu, directamente. Vale. Hartuko hemen drausart eta drausartekin txikitsu egingo hemen markatxu bat, hau izango da hemen sortzen zaigun fold bat edo pliege bat, ez? Eta gero, G hartuta, hau da grab, jeitziko pizkatxu bat hau, tapatu arte, fijatzen bazarete, hau izango da begininia. Orduan, beginini hori tapatuko dugu pizkatxu bat goitik, porque bestela geratzen da raro. Vale? Orduan, egingo dugu olantxe. Vale. Gero, hau ya tapatuta daukagu pizkatxu bat, nik egingo nuke beko komisura hau eta goiko komisura hau ikusi. Fijatzen bazarete orain komisura hau, kanpokoa, dago beherago konparatuta bestearekin. Orduan ematen dau begirada tristea. Nik iten bat horrela, hori da begirada tristea. Nahi badu begira alai bat, eta nik uste tipo honek behar duela, egingo dugu kontrakoa. Hau gorantza eta hau berantza. Karo, orain separatuta daukagu, zera, bi zatitan hasike kontuz. Orduan hau berantza eta hau gorantza. Eta egingo dugun pizkat manga, emango dugu errombo forma. Orduan, errombo forma hori emoteko. A ver, zeratik ez dira kasurik egiten. Igual honekin. Eta por culo. Ez dit hartzen, okluitzen duelako begia. A ver. Erdia daukat. Erdian daukat. Begia kendu. No, hau da zuhurra. Begia kendu. Hortxe. A ver, honekin. Horein ez du giratzen, de puta madre. Zergaitik ez du giratzen. Adiós, ez du giratzen. Sakatu dut, zeo zer, ez duena usten giratzen. Acojonante. Radius no sé qué, strength, place, offset, distancia, autosmooth. Rotation, hau da. Vale. Joder, chaval. Vale, orduan, hemen hau barrurantza sartuko dugu pizkatxu bat.
Hortxe, hortxe. Begiak aterako da sosta bere, Eta orain, G-rekin, zaiatuko gara honi forma pizkat emate. Urrunetik begiratuko dugu. Ni nahi diot forma hori, errombo forma hori emon. Behan emola. Bai, ez dakit fijatzen bazareten, baina da olako forma bat, ez? Bai, beste kolore batekin igual. Bai, olako errombo forma bat. Igual da, momentu hon bat, bi hauek kontrol J bat egiteko bi hauen artean, porque me están volviendo un poco loco. Orduan hartuko ditut bi hauek, eta kontrol J ingot, bai? Eta behin kontrol J egiten dudala, sartzen az eskulpitzera, eta egiten diet rimes. Vale, R, eta rimes. Espero horrela errazago izatea eskulpitzea. Vale. Sudurra gaukituko dut pizkatxu bat. Sudurrarekin ere kontrol J ingo dut. Eta rimes. Horrela suabitzatuko ditugu formak pizkatxo bat, ze behar du. Rimes, kontrol R. Eta suabitzatuko ditu formak. Vale. Hemen, fijatzen bazarete, parte hau dago gauza bat como oso abruptoa, hemen. Orduan, hori suabizatuko dut pizkatxu bat, smoothekin. Eta smoothez badu balio. Directamente egingo dut eskulpitzea hor. Hemen, nasolabiala jaisten da. Hemen dikan. Bai, dago giar bat. Jaisten dana, orduan, igual egin dezakegu hor pizkatxo bat hori markatu. Pizkatxo bat dakar. Holantxe. Holako zezer ez. Hemen nasolabiala hobeto egiten badau barrurantza. Ez dut marka horrela nahi gorantza, baizik eta barrurantza, sudurraren norabidean. Orduan, hemen ingo diot horrela joateko sudurraren norabidean. Zelan zoazte? Mal. Pues paratuko dut ezta bere. Vale, egiteko orain begiaren forma ondo, markatu beharko dugu bere ingurune guztia. Orduan, hemen, lehenago esan dugunez hemen egin behar dugu marka bat daukagulako tolesdura bat, bai, parte honetan, erabiltzen nahi naiz, hau, Chris Sharp, vale?
Eta ere markatuko dut begiaren ertza hemendik. Vale? Eta hemen betik. Vale? Begiaren ertza markatzea dut pizkatxu bat. Vale? Ez da perfecto geratu behar. Vale? Gero egiten dugunean retopoa hobetuko duguz formak, pizkatxu bat. Egon behar da gutxi gora bera tokian. Eta markatzen badugu hau, vale? Orain markatu dezakegu hemen bean betasalaren beko parten sortzen dan tolesdura bat. Markatzen dut, suabizatzen dut, markatzen dut, suabizatzen dut, horrela eramaten dut bere tokira gutxi gora bera. Suabizatzen dut maiuskularekin, gogoratu. Hartu ezakegu orain scrape eta aplanatu hemendik. Madcap erabiliko dut, Astu zait jartzea madcap asko hobeto ikusten da. Vale, madcap daukazu hemen goian. Vale, hau ere markatuko dugu pizkatxu bat. Eta hau gutxi gora bera joaten da begiaren, komisura joaten da beginiriaren puntura. Gutxi gora bera. Eta hemen markatuko dugu kokotxa pizkatxu bat, holantxe. Zegi proportzina aldetin oso ondo badagoen. A ver. Markatuko dugu barruentza. Ez da oso markatuta egon orain gero retopoarekin galtzen da asko, Eta hemen, zigomatikoan, sortzen da kanale auditiboraino zubi bat. Orduan, markatuko dugu ondo. Holako zuzen. Vale, urrengo egunerako nahi dut parte horiek markatuta egotea, bale?